Egunon, Tiktara taldea gera, taldeko partaide batzuk, zeberez taldean 7 pertsona gea. Eta, gure hirugarren lana aurkeztera gatoz, gure hirugarren lan hau honek Ubera izena du. Eta, Euskal diasporan ardatz bezala hartu dugu Euskal diaspora, eta Ameriketara juntziran Euskal migranteen bizitzak, bizimoduak hartu ditugu letrak egiteko, eta musikak ere bertatik eta Ameriketako da hemengo musikak elkartu ditugu. Ubera izeneko diskontan, bigarren kanta joko dugu. Albazoa da, eta, joengo dugu, entzuteko da pixkat ikusteko nola zanatzen duen lan berri honek, eta gero jarraituko dugu pixka bat kontatzen nondik norakoak izan diran lan honen ikerketak eta 4 urte iraunduen honek. Herritik irten nintzen aberasteko premiz, talen bezain pobre naiz aldatu herriz. Lehen txoriak neuzkan buruan bueltaka, gaur txoriak badauzkat, baina burua falta. Nire zai, daudenak egon lasai, dirurik ez dut bialtzeko. Nire zai, daudenak egon lasai, gogoa bai dut bizitzeko. Bertan bertakotu naiz bertakoak bezala, jainko zarrak nahi balu gorrotatu nazala. Bihar beste egun bat irtengo den ustean, ezer gehiago eska alnezake trukean. Nire zai, daudenak egon lasai, dirurik ez dut bialtzeko. Nire zai, daudenak egon lasai, gogoa bai dut bizitzeko. Daudenak egon lasai, dirurik ez dut bialtzeko. Nire zai, daudenak egon lasai, gogoa bai dut bizitzeko. Herritik irten nintzen aberasteko premiz, talen bezain pobre naiz aldatu herri, aldatu herriz. Aldatu herri. Hau da albazo bat. Okerrezpanao Ekuadorreko ritmo bat. Kanta hauek parrandan jotzen dira. Albazo ditzen da,
goizean jotzen dialako, albatik dator, bai? Orduan, parrandan eta goizean jotzen dira. Kontatzen du, kantona kontatzen du, Ameriketara juntzan bat, diru bila, eta gelditu zen parrandan. Eta egon ziren batzuk. Gure ikerketa honetan aurkitu ditugu pertsonei batzuk, ara juntzianak, eta, listo, bertan gelditu ziren, eta nahiko parranda azalea ziren ebai. Eta, diskontan egin duguna izan da, jo ditugu, 7 herrialde ezberdinetako estiloak, eta 7 histori desberdin kontatzen ditugu. Disko azten da Baiao batekin, Baiaoa da Brasilgo nordesteko estilo bat, eta panderoa jotzen da, estilo hortan, eskusoinua ere bai jotzen da, orduan elkartu dugu, egin dugu Baiao bat, baina bukatzen da axuri beltzarekin eta harinarin batekin. Panderoa eta trikitixa sartuz, ez? Aratzek sartu zuen trikitixa, kolaboratzaile batek, lagun batek. Eta, gero, bigarren kanta honetan, esplikatu duguna, ez? Eta entzun izan dezuen bezala, handetako kutsua dauka, eta, gero urrengo kantak bota. Bai, gero da beste kanta bat adibidez, migrazio prozesu hortan, gertatu zen fenomenotako bat, izan zen Euskal Herritik juntzian migratzaile horiek, kasu askotan sartu zian esklabutzaren merkatuan, ezta? Eta kasu askotan baita esklabista moduan. Orduan, kantetako batek, pixkat kontatzen du istorioan nola esklabista horietako baten alabak, gauean ezin duen lo hartu, pentsatzen duelako nola egongo dian aitan menpe dauden beste esklaboiek, ezta? Eta pixkat amesgaiztoak dazka, eta letran baitare azaltzen da Amazonaseko jainkosetako batek nola hitz egiten dion, pixkat gai hortaz hizketan. Orduan dira, migrazioen ondorioz suertatu izan dian, historia ezberdinetan oinarritutako letrak daude diskontan. Esan bai, proiektu hau hasi genuela, justo 2020an, justo izan oso urte polita izan, danontzat, etxean sartuta geunden, eta... Migratzeko zuen? Ezan gara honen. Eta etxean sartuta geunden, eta azkenean, nunbaitetik atea behar genuen, kreatibidadea, eta beharra handia geneukan. Hori da, Ubera adibidez da, Ubera da barkoak atzean uzten duten, itxasuntziek atzetik uzten duten ur arrasto hori, ez? Eta, azkenean esan nahi du pixkat atzean gelditzen den hori, eta bidaiatze, azkenean hortik atea zen, ez? Bidaian arrastua da azkenean. Eta pixkat hori da, diskontako letrak Julen Zulaikak idatzi ditula danak Arkaitzek bat indu, baina beste 6 letrak Julen Zulaikanak dira. Julenek gure aurreko lanetan parte hartu du gurekin, eta beti irutu zaigu letra izugarriak inditula, baina diskontan bereziki Arkaitzek eta Amaiak bildutako historiak irutu zaigu plazaratu ditula kriston, ez dakit nola esan, hitz aukerak eta izugarria. Zeberaz ez genekien nola plasmatu hartu genuen informazio guztia. Momentu batean, Ameriketako Euskal Etxetara idatzi genuen, eskatuz, beraien aitonamonen historiak bialtzea zezkaten, eta batzuk iritsi zitzaizkigun, Venezuelatik adibidez, merezi du historia jakitea, guain ez kontatuko oso luzea dalako, gizon bat hemen futbolaria zen, gero gerra iritsi zen, eta frankisten kontra borrokan ibili zen, fusilatu hartzuten, alde egitea lortu zuen, gero Ebron egon zen jefea metraiadoraz, gero Frantziara juntzan, han barko bat hartu zuen, Afrikara juntzan, eta Afrikatik Venezuelara, eta han egon zen espia bezala lan egiten, Eusko Jaurlaritzantzat espia lanak egiten, azkenean Eusko Jaurlaritza amendik kanpora zegoen, exilauta zeuden,
eta embajada espainolara sartzezian, espioitza lanak egitera. Musikoa zan, gero Venezuelan lehenengo selekzionadorea izan zen, Venezuelakoa. Orduan, hau da, bizitza bat oso aberatsa eta ikaragarria, ez? Bai, pelikula bat egiteko, ez? Eta, olako asko daude, ez? El Vasco la Carretilla, apostu bat, napar bat, apostu bat egin da gero, Tierra de Fuegotik Buenos Airea juntzana karretilla batekin. Berak esan zuen, gaizala karretilla batekin, Argentina osoa igarotzeko, ez? Eta karretian sartzen zitzaionakin. Eta, azkenean egin zituen milaka kilometro, Boliviara juntzan gero, eta gero berriz Buenos Airesea, eta gero, orduan, historia oso aberazgarria daude, ez? Eta gero, esklabutzari buruz, Anderrek esan duen bezala, eta ere bai, nola euskaldunak esklabizatzen zituzten. Hau da, garai batean, kaptadoreak deitzen zitzaien batzuk zeuden hemen, eta maiorazgo ez zirenak, nola ez ziren gelditzen baserrekin eta lurrekin, omorroi gelditzen ziren, edo beste toki batera jute ziren, edo apaiz. Kaptadore personai hauek existitzen ziren, eta juten ziren herri eta baserri jendea kaptatzen, eta esate zioten Ameriketara juteko, han aurkituko zutelako beraien etorkizuna, eta berastuko zirela, eta Rio de la Platara, berez, La Platara, ez? Eta, karo, La Plata hemen etzogen oso argirez, Argentina, Uruguai, ara jute zian. Orduan ara jute zian, eta ara iritsi orduko, kentzen zizkioten paperak, hau da, pasaportea zeukatena, eta lanan jartzen zituzten bidai hori ordaindu arte, hau da, esklaboak ziren, ez? Orduan oso paradogiko irutu zitzaigun, larrua eramate zuten pertsona forman, hau da, pertsonekin trafikatzen zuten, eta gero bueltan Argentinatik larrua etortzen zen, hau da, ardi eta behilarrua. Eta, holako historia asko gontzian. Eta justu historia hori, diskoan dago plasmatuta tango batekin. Azkenean, beti saiatu geha konektatzen historiak herrialde konkretutako musikekin. Eta kasu honetan, Argentina, Uruguai, milonga, tango, mundu hortan sartuta gaudenez, bideratu dugu musikalki tango baten formakin. Tangoa zuzenean grabatu dugu, gaina, beste kanta guztiak ez, baina tangoa bai, ze tango milonga honek dakana da, estilo hau asko dilatatzen da denboran, ez da izaten metronomo batean sartuta joan estilo bat. Orduan zuzenan egin behar izan genuen, ze kantatzeko da pianoarekin laguntzeko, da gero Josek, taldeko saxofonista klarinetea jo zuen, enekien klarinetista zanik, eta ekarri zuenean, sorpresa harra. Sorpresa ditu zen. Eta, kurioso bat ditu, kanta. Eta horrela bain ditugu, zuk esan duzun bezala, zazpi herrialdetatik pasagea, diala, diskoko ordenean Brasil, bigarrengoa bestian Ekuador, hirugarrengoan Uruguai, laugarrengoan Kuba, bai? Bai. Danzoi batekin, boleruan aintzindaria den erritmo batekin, bosgarrena da Kolonbiako historio bat, Antioquia ingurukoa, eta seigarrena, komentatu duguna aurretikan esklabutzan arlokoa, ez dakit hori ze herrialdetan dago kokatuta, guen? Afro-Peru, Perun da, baina herrialde Afro-Peru, inguru Afro-Peruarrean jotzen da ritmoa lando. Hori da. Eta gero azkenengoa aipatu bezala, Argentina eta Uruguaiko inguru horietan. Hori da. Eta gero, azkenean izan da, goaz eginean pentsatzen, Euskaldunek zer eragin izan zuten Ameriketako kulturan. Eta hori aztertzen ari ginala, aurkitu genituen antropologa batek esaten zuen Kolonbiako bambukoa dala hango estilo, folkloreko estilo bat. Bambukoak eta zortzikoak antzekotasuna zutela. Eta zen, ze kurioso, ez? Gero, adibidez, Antiokian, dala Kolonbiako ingurua, Medellin inguruan, abizenen 140 okerrezpanao Euskalduna dira. Eta horrek harritu gintuen, abizen gehiago dago han, hemen baino, ze milioika pertsona bizi dian.
hartze zuten. Bai, baina Medellin, ja, baina, bueno, han adibidez, bai, esklabutza egon zan, bai, toki guztietan egon da, baina barnekalde hortan, herrialde horietan, migrazioa agian berandugo izan zen. Adibidez, karlistaetan jende asko juntzan, herrialde osoa juntziran, eta Ipar Euskal Herrian ere. Eta, bai, eta Antioquia adibidez erdialdean da, Kuban, bueno, Kuba, barkatu, Kolombian zen. Eta, bueno, gauza da, horri tiraka ikusi genuen bambukoak eta zortzikoak guretzat ez daukatela zer ikusirik, nizta antropologa honek hori izan zuen, musikalki bintzat. Ja zortzikoan artean nahiko eztabaida bada Euskal Herrian, batzuek eta besteen artean, orduan ez ginen asko sartu. Eta listo. Hortara edikatzen direnak, ingo dute bere lana. Eta, bueno, eta gero, bueno, ere jartzen zuen antropologa berdina uste dezala, zete zuen, dantza egiteko era oso antzeko dela, guk ere ez dugu aurkitu antzeko entasunik, baina, bueno, lortu dugu, nolala, bambuko hau banakoarekin, elkartzea, ez? Banakoarekin bukatzen dugu kanta hau. Eta, bueno, horrela izan da, 3-4 urteko abentura hau. Eta grabatu dugu diska gure taldeko Kongajolian estudioan, Inigo Egiak, daka Hernanin estudio bat, eta gure aurreko lanare bertan grabatu genuen, eta baitare honen kasua izan da. Eta parte hartu dut Tiktarako 7 musikariak, eta gero, zuk esan bezala leno, Aratzek, Zarauztarrak, Trikitixakin. Hori da. Gero diseinua Tintakoara estudiokoak egin digute, oso diseinu polita, eta barruan libretan, azaltzen dira, letretan da, nola, bai, historia pixka bat adierazteko, ez? Eta gero bukatzeko esan, bukatzeko edo ez dakit, zerbait gehiago nesun esplikatu, esan diska fizikoki kalian da olaia, bai? Eskuratu daitekela gurekin, Tiktara @gmailen edo bestela gure sare sozialetara idatzita. Eta bestela, diska ateakoala edo plataformetan, hobeto esan da, maiatzan 27an, Spotify, etc. Data horta, baina guaingoz fiziko bakarriak hau. Así que, entzun nahi dunak, tendrá que pasar por caja, esatean bezala. Eta ben, lanean gaudela, antzokietara eramateko, egin dugun lan guztia oso zaila da, musikarekin bakarrik eta hitzekin bakarrik esplikatzea. Eta bari gara antolatzen, saio bat, non antzerkia egingo dugun, dantza egingo dugun, jo egingo dugun, eta prozesu hortan gaude orain, udararako oso preste hongo da, dana. Igual lehena horre bai. Lehena horre bai. Pues a tope. Hortan gabiltza. Eta bueno, hau da, ez dakite, galdera iko zerbait daukazu, Mentze dutenak? Beste kanta bat? Jo, bakarra prestatu dugu, hauen jotzeko. Ze beste musikari guztia falta dira. Eskerrik asko. Mila esker. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez dira inbeste aldatu gauzak. Azkena lan honek ere, bai sortzen du horrelako ere empatiko bat edo, bikulturak ere naztean da. Bai. Hemen ere guretzako pixkat atentzio egite bat zagotekena. Bai. Azkenean, deno gehala atzerritarrak, ez? Migrazioak ez dira inoiz baditu. Horregatik. Inorrez da bere herrialdetik guztoz juten, oporretara ez baldin bada, orduan, hori ikusten argi gelditzen dela historia honetan. Ez, ja jode hau du.
berez, Amaiak egin zuen, eta pena da ez dagoela hemen, ezin izan da etorri, baina egin zuen, ikerketa lan handia berak egin zuen, eta izan zen Euskal Herriko Unibertsitateko historiako, jendearekin orain ez dakizkit izenak buruz, baina, eta gero bai, Argentinan beste kide bat eukidegu, hemen ikasten egon zana, Gasteizen, okerrez banago, eta handik ate asko iriki dizkigu, eta jende askokin kontaktuan jarri gaitu, gehien bat artean murgildutako jendearekin. Gero ere hitz egin genuen beste mutilo batekin, David Pago Cuadrado, dala Oteizari buruz, Oteiza Kolonbian egontzaneko garaiari buruzko, tesi bat egin du, eta berarekin hitz egiteko suerte hoki genuen, eta esplikatu zigun, Oteizak Kolonbian egin zituen, bere eraldaketa, artista bezala, ez? Orduan, guzti hori bilduta da, gero ere bai, internet, gaur egun internet dago, eta bata bestearekin lotzen, norbaitek izen bat esate zuen, eta hortara juten ginen, gero Urbeltzekin ere on ginen, hemen Alde Zaharrean hitz egiten, dantzei buruz, eta hori, eta gero musika izan da entzun, eta hartu da, esan, zein nahi dugu albazo bat, guazen entzute hori, eta guazen euskal musikarekin parekatasun bat hartzea, edo zerbait aurkitzen dugun, ez? Aritxo bat lotzeko, bai, edo ez dakit, bai. Bueno, nik uste tiktara hasi zanetik orain dela ja 13 urte, hori izan dela gure leitmotivetako bat. Osea, hasieratik proiektu hau bizi izan da euskera eta Ameriketako musikan bizikidetza hortan, eta nahiz eta gure aurreko diskak pixkat bideratuagoak egon salsa bezalako estilota, hontan geografikoki pixkat berago egin dugu, eta azkenean ritmikoki, nahiz eta desberdinak izan, ohituta gaude ezoikoak dian groove edo patroi eta alde batetik ritmo konkretutan, igual, bai inber izan deula lan pixkat zehatzagoa, baina ez zait iruditzen arrotzegia intzaigunik. Gure aurreko diskotan ez ditugu igual ritmo zehatz horiek landu, baina antzekoak dianak nik uste erabatea edo bestea jorratu ditugula. Bai. Instrumentazio aldatu da, perkusio aldetik. Bai, gu perkusionistantzako lan eharra izan da, baina bestela. Eta gero gitarra sartu dure bai, ze azkenean Hego Ameriketako folklorean gitarra asko jotzen da. Hemen, bai, izan da, urteetan. Eta gero hori, persona gehiago, Iparragirrea, Ameriketan egon zane bai, gitarrarekin, hau da, beti lotura handia ondala, ez? Eta ez dakit zeinik kontatzen nion bezala, oain dela gutxi, nundik datorkigun adibidez, hori ez, Ameriketako musika horregatik gustoa, edo gure aitona monek boleroak entzute zituzten, niriak bai bentsat, eta boleroak entzute zituzten, dantzatze zituzten, rantxerak, hemen garai batean bazegoen gusto hori, zaletasun hori. Eta, gero rockak indar handia hartu zuen, eta, pixkate hori geratu zen, Aiton Amonen musika bezala, ez? Bai, baina beste toki batzutako. Eta, baina, azkenean uste gauza bat dela oso barnean daukagula, eta gainera Euskal Herrian loratzen ari dela musika estilo hauetako talde asko loratzen ari direla, ez? Eta plazerroa da bentzat niretzat entzutea talde gehiago beste erritmo eta estilo batzuk jorratzen.
Beste zer? Eskerrik asko. Mila esker, eta CD nahi duenak, deitu lasai. Idatzi guri, tiktara@gmail.com, eta bidaliko dizuegu etxera. Oso polita da. Oso polita da. Gaur egun... Barrukoa eta kanpokoa. Hori da. Bila. Gaur egun CD irakurgailu gutxi dazkagu ja, baina nik uste dut polita dela eukitzea, bai, formatoa. Bai, hori da. Opari bat egiteko oso polita da, bentsat. MP3 bat ez dezu oparituko, baina CD bat, bueno, gaur egun... Nik azken gau Durango kasokan boste erosin iskin, eta etxean etzekat reproduktore. Mila esker abenizateatik, eta hurren artea.